Urdazubin giro jator eta ezin hobean Montxo estatua. Mota guzietako pintxo goxoako gitartekoak eta plater kombinatuak dastatzeko aukera zabala. Egunero zabalik bederatzitatik goizeko ordu biterritara. Menu goxo bat dastatu nahi baduzu ere jantoki erakargarri bat aurkituko duzu. Arrain eta haragian espezializatuak diren sukaldariek prestatutakoa. Menuak enkarguz egiten dira. Montxo estatua bizita gaitzazu Dantxariniatik 2 kilometrotara gaude, Urdazubin, ongi etorriak izango zarete. Enjoying the sounds of my DJ right now. I need everybody to make some noise. Make some noise in here.
Carrasco iketa unak izaten zitunen, da. Ez?
Bai, ala die, ailatu die, urtero helatzen die eta urten ere bai, denbora pulitaikin, humore erraikin, eta bueno, pues, prestako. Erran behar, joan den igandean ja izan zen dutela kontrabandisten lasterketa, hori zetetan hola baitere lehen da biziko ekitaldi ez urtero. Hoxe, leheno izaten ginuen bestetan, eron, sobera jende motatzen zen, gero denak ongi itekota, eta hori egiten da, pues, beti iande bat egin zirean, hauni jende bildu zen, hauni jende kurritu zuen, eta bueno, pues, ederki pastu zen dena. Eta zer dugu bestetan aurten? Bueno, pues, beti bezala, bueno, aurten iduridu denborak lautzen gaituela, eta bertze gisa, bueno, betiko aferak inen du, aurten inen du berriz antzara jokoa, eta aurten iandean atrako da hemendik azkeneko etapa Nafarroko Vuelta Ziklistaina. Eta bi bitartean ikusi dugu gaur, baita ere herritar rauni elkartzen direla, bai, hemen antolatzen duzuen, plazan antolatzen duzuen karta horretan gainera. Bai, beti urtero egiten du, lehenbiziko egunekin meza ondotik aperitibo bat denentzat, jende handiz biltzen da, eta bueno, pues denak elkartzen ga, ederki pulita izaten da. Eta hemendik igande arte orai Besta, eta bertzein, besta eta demorona. Eki, onbaiapen berexin bat, emauna ikusen zunentzat. Ez da, denei esperatzea ongi pastu duena, eta bueno, hemen izan gal denei derrezibiltzeko. Eki, esker mila. Mila esker, bai. Urdazubin gaude, baina Zugarramurdiko dantzariek genituen baita ere. Urdazubikoekin batera egiten duzu dantza? Bai. Badago, Zugarramurdiko jende gehiago dantza taldean, Urdazubikoa gaino, bai dugu. Bestak direlako, torri barra gara. Orden zeiten zarete, gero elkartu, han ere Zugarramurdiko bestetan ere joaten dire Urdazubiarrak? Bai. Beraz, ongi konpontzen zate elkarrekin? Bai. Bueno, kontatu diguzte, ze egiten duzuen Urdazubiko bestetan, nola pasatzen dituzue? Pues koltsonetetan etortzen gara, eta simaz Urdazubiko jendea bezala. Eta baten gara kontzertutara batzutan. Batzutan? Ja, zer dizkute etxean taia kontzertutara bat etortzen? Ze orduk arte dugu permisoa? Zagit? Segun. Bai. Oraindik ez dugu negoziatu aurtengoa? Erran behar, zuek eskolara zetokitara joaten zarete? Iparraldera. Bai, denak iparraldera. Denak iparraldera joaten zarete? Bai. Beraz, hango jendeekin harreman gehiago izango duzu bastangoak eta baino? Bai, bastangoak baino bai. Bai. Ongi pasa bestak eta zorionak dantzatzeatik. Mila esker.
Urdazubin giro jator eta ezin hobean Montxo estatua, mota guzietako pintxo goxoako gitartekoak eta plater kombinatuak dastatzeko aukera zabala. Egunero zabalik bedetzitatik goizeko ordu biterritara. Menu goxo bat dastatu nahi baduzu ere jantoki erakargarri bat aurkituko duzu. Arrain eta haragian espezializatuak diren sukaldariek prestatutakoa. Menuak enkarguz egiten dira. Montxo estatua bisita gaitzazu Dantxariniatik 2 kilometrotara gaude, Urdazubin, ongi etorriak izango zarete.